Zeraik izan zen prozesu bat, aurretiko ikasturte oso bateko hausnarketa prozesu luze bat, eta gerura ere gaur eguneraino esango nuke hainbat ikaspen edo eztabaida heredatu ditugula. Euskal Herriak pairatzen zuen kriston egoera errepresibo etengabe bat, nahi eta nahi ez, gazte mugimenduetan ere eragina izan zuela, bereziki Euskal Herriaren eraikuntza klabeetan lanean ari ziren gazte konprometituekiko lan horretan eukizula ondorio bat. Eta esan bezala 12 ildotan egon ginen lanean, horietako bat feminismoko ildoa izan zen. Nagusiena zela, ez bakarrik gazte perspektiba batetik begiratuko geniola feminismoari, sino saretze behar bat mahai gainean zegoena, eta horri ere erantzutera gindoa zela. Ildoak abiapuntu bezala hartu zuena zen, neska ginenok eta gazte ginenok ze behar genituen, horiek identifikatu eta horien araberako edo horiei erantzuteko proiektu batzuk garatu. Neska gazten udaleko feministak lehenengoek 2017an egin duzen osaetan, garai honen. Zen gazte eraiki gazte mugimenduen topaketako proiektutariko bat, feminismoko hildo feministakoa. Hainbat momentu sortzeko aukera jarri ginen, ez? Bai aisialdiari begira edo juerga edo izena osana, bai formakuntzari begirako ape bai, hainbat gai landu gendu zen bertan. Bai inkluso formazioa, baina gehiago praktikoa izan zana, ez? Akorretan az, txiki inuzela tarte batzuk momentuan bertan erabakitzeko baserre egin alde gendun, ez? Bai gure artean sortutako egitarau bat, egitarau dinamiko bat egiteko aukera sortu gure gendun. Askotan, baina orduan, igual ez genuen aurretiko iziditu eta bai izan zen, antolakuntzan mailan ere bai, pixkat zaretzeko ikusteko ez da noragoen alboko herrian zer egiten eta horretan izan zen, oso eresgarria. Pero bai, importante izan zela, neska gazte taldeak haien artean elkartzeko momentu hori, ze ordura arte, existitzen ziren talde batzuk, baina ez egoen harreman erreal taldeen artean, eta igual taldeak ari ziren, ateatzen zitzaienetik ikusten zutela egiten, eta oso antzekoak ziren lanketak, eta bagenekien ez, zapalkuntzan antzekoak bultzatzen gintuztela, baina igual bai behar genuen ikusi, egiten dugunak zentzua dauka beste jende bat ere ari berdina egiten, talde sentsazio hori, nahiz eta, igual elkartuko ginen urren urtean ere bai, baina ez da ikusten bai sortu zela eta jende bueltatu zela herrietara motivatuta taldeekin jarraitzeko eta proiektua sortzen jarraitzeko. Batera jotzari dagokionez, momentu horrek harrapatzen gintuen esan dezakegu neska gazte taldeen loraldi bat zen momentu batean, Euskal Herriko espazio ezberdinetan eta herri ezberdinetan ematen ari zen neska gazte taldeen loratze hori, eta bai Arbizuk suposatu zuela momentu horretan egiten genbiltzan ibilbide bati, agian era intuitiboago batean momentu horretara arte egindako hausnarketa batzuk formalizatzeko edo oinarri batzuk jartzeko momentua izan zen batera jotzea. Eta bai hor gentozen gazteraikin feminismoko hildoan hausnarketa batzuk ematetik, hortik proiektu ezberdinak irten ziren, eta hor ikusten genuen bai lehenengo udaleko feministak eta gero ere beharrezkoa zela espazioak irekitzen jarraitzea, eta behar genuela elkargune bat, neska gazte asko bilduko ginelak eta espazio kolektibo bat, apur bat denon artean oinarri horiei buruz hitz egiteko, eta horiek bildu genituen lema deituriko borroka gida horretan hausnarketa ezberdinen bidez. Lema borroka gida deitu genuena
sortu genuen apur bat, momentu horretan identifikatzen genuen beharretik abiatuta, zela neska gazte talde pilo bat zeudela sortzen, baina bai ikusten zela beharra tresna jartzeko talde hoien jardunean aurrera pausoak emateko, eragin gaitasuna handitzeko eta batez ere bai identifikatzen genuelako neska gazte sujeta mugimendu feministaren baitan, baina behar genituen tresnak sujeto hori kokatzeko mugimendu horren barruan zapalkuntza propioz eta espazio propioekin eta hausnarketa propioen bidez. Pizutik ateratzen genituen ondorio nagusiak, egia da ez dagoela bat eta bakarra, baina bueno, hor dago lema borroka tresna bera, eta gero pixka bat hitz egiten genuen ideia nagusiak ziren, neska gazteok sujetu propio horretatik, baginela kalean geunden, kalean egon behar ginen eta eragin behar genuen sujetu bat, eta nolabait horretarako behar genuela alde batetik gure arteko aliantzak eta sareak sortzen jarraitu eta eragiten jarraitzeko analisi propio horietatik eta egiteko modu propio horietatik ere bai, errebeldeagoak, imaginatiboagoak eta behar genituela espazio propio horiek eta tresna propio horiek eraiki, eta nik uste dut hori izan zela pixka bat ondorio nagusia. Eta orduan topaketetatik ondorioztatu zen esandako, orain arte, baina mugimendu bezala gorpuzten ari ginela, eta orduan Durangon ponentzia bat aurkeztu behar genuela mugimendu feministaren parte garen heinean. Orduan jardunaldietan Durangon ponentzia aurkeztearekin batera neska gazteon tailer bat egin zen, eta bertatik ondorioztatu zen azaroaren 25 begira diskurtso bateratu eta iruditegi bateratu batekin erantzutearen beharra. Gorpuzten ari ginen mugimendu eta sujetu gisa eta legitimitate guztia aitortuz neska gazte sujetuari. Eta orduan hortik atera zen pixka bat, esan dezakegu Lizarra norabide bat zehaztu zela eta markatu zela, eta Durango izan zela diskurtso bateratu batekin ateratzeko apustua egin zen unea edo momentua. Azaroak 25 izan zen lehenengo aldiz, neska gazte bezala, sujeto propioa bezala atera ginela kalera, eta koordinatuta atera ginen, baina dezentralizatua. Herri guztietan egon ginen presente lehen lerroan, eta hori nik uste gaur egun ikusi dezakegula azaroak 25ean, martxoak 8ean, neska gazte sujetu hori presente dagoela oso garbi. Jardunaldietatik atera zen apustua izan zen justo horrekin amaitzea eta diskurtsoa askoz gehiago politizatzea eta deserosotasun hori ekintza zuzenen bidez eta ekintza ekintzekin kaleetara ateratzea, ez bakarrik diskurtsoa errepikatzea, baina ere akzioa egotea. Normalizatzearen ideia mahai gainean jarri zen, eta uste dut egun dela neska gazteon praktika ezaugarritzen duen elementua, desnormalizatzera goaz, bai kaleak, bai egun puntualetan, eta bai gazte mugimenduetako espazio edo espazio intergenerazionalak, eta goaz haustura eta apurketaren elementu hori mahai gaineratzera neska gazte bezala eta pairatzen, askotan zapaldua den sujetu modua. Bai. Gaur neska gazte elkartu ostean eta lehenengo aldiz edukizko eztabaida batzuk eta gure artean hausnarketa batzuk emateko horrelako espazio potolo bat izan ostean, gainera gaur neska gazte batu ginen, aurretik
udagekoen esperientziatik gentozen, baina Gizarrak aurrera pauso esanguratsu bat markatu zuen ibilbidean ere bai, eta horre ateratako eztabaiden bitartez ere bai, bereziki autodefentsa feminista izan zen gai zentrala, baina eskini genion tartea ere bai bestelako eduki batzuk gantzeari, eta horrek ere suposatu zuen gure ibilbidean mugarri oso potente bat, gerora utzi zuena poso oso handi bat, horrek baldintza asko utzi zituen maila lokalean, herri askotako neska gazteek indar berrituta atera ziren edota neska gazte talde asko ere sortu ziren garai horretan. Gainera Gizarrak balio izan zigun, azaroaren 25, hortik oso gertu zegoen azaroaren 25, gure egun potente bezala irudikatuak izateko, erabili genuen, genengo aldiz Euskal Herriko neska gazteak bezala diskurtso eta iruditegi batekin komuna zena kalera ateratzeko, kaleak hartzeko, sujetuarekin identifikatzeko balio izan zuen egunak ere bai, eta uste dut Gizarrak azaroaren 25 eta tartean egondako Durangoko jardunaldiek ere bai, izan zirelako mugimendu feministaren mugarri oso potolo bat, eta guk ere papel oso aktiboa izan genuen bertan, eta horrek ere moduren batean gure mugimendua egikatu egin zuen eta gorpuztu egin zuen, eta bertan eman ziren eztabaida guztiak ere gure egiten genituen, eztabaida propio bezala ulertzen genituen, ekarpenak egiten genituen neska gazteon ikuspegietatik, eta horrek guztiak sortu zuen garai horretan gorpuzten ari zen zerbait, mugimendu bat izango zena edo bazena garai horretan ere bai, pizka bat oraindik ere definitu gabe zegoena edo guztiz gorpuztu gabe zegoena, baina nabaritzen zena eta palpatzen zena hor zegoela, eta neska gazte pila batek nahi zutela mugimendu feminista edo feminismora batu, nahi zutela antolatzen hasi, nahi zutela haien artean ere saretu, eta garai horiek, mugarri ezberdin horiek sortu zuten ere, garai horretan giro hori, gerora guri zer pentsatu eman ziguna, eta horre pausu batzuk ematen hasteko beharra. Eta mugimendu bezala indartzen ari ginen horretan, guztiz beharrezkoa ikusi genuen nolabait koordinatzen hastea, espazio egonkorrak eta jarraituagoak sortzea, aurkezten zitzaizkigun erronka berriei erantzuteko, egitasmo ezberdinak bertatik produzitzeko, eztabaidatzeko, eta kezka hori eraman genuen asanblada ireki nazional batera, eta bertatik ateratzen beharra alde batetik talde motore bat sortzeko, modu jarraituan bilduko zena, eta bestetik ere neska gazte taldeen artean eta neska gazteen artean orokorrean saritzeko eta eztabaidatzeko, elikatzeko espazio eta komunikazio mekanismo ezberdinak sortzeko. Orduan modu horretan esan dezakegu azkenean Euskal Herriko neska gazteak marka bat izatetik, sujetu bat nolabait ordezkatzen zuena, baina hori marka bat izatetik pasatzela nolabait tresna bat izatera sujetu egonkortuago bat, sarea bera egituratzen zuen sujetu bat, eta bertatik gai izan gara dinamika ezberdinak planteatzeko, mugarri zehatzei edo data zehatzei modu kolektiboan, bateratuan, mugimendu bezala erantzuteko, eta honek eragin du mugimendu bezala haztea, diskurtso komun bat eraikitzeko aurrera urrats batzuk ematea, eta horien artean dinamika ezberdinak garatu izan ditugu, izan egun puntualetan, izan adibidez pandemiaren aurrean, egoerari erantzuteko desnormalizatzeko deia egin izan genuela, izan amodio erromantikoaren kontrako dinamika ezberdinak, eta horretaz gain tresna ezberdinak sortu joan izan gara, guztion artean konpartitzeko eta modu batean
zaretzeko eta elkar elikatzeko, eta, bueno, pues, gutxinaka aurrera urratsak ematen joan izan gara, eta nolabait egituratzen zare bezala. Konpartitzen dugun beste faktore importante bat gure subjektu. Honekin esan dut, neska eta gazte garela. Orduan, ulertzen dugu nola neska eta gazte egoerak, date konkretu batzuen aurrean jartzen da. Eta horiei oso erantzun zehatzak guztiak. Ulertzen dugu bai, hori momentuan, sistemak behin da berriz erazatzen daitxula, eta horren aurrean kartetan geratzea ezin da. Baina, honekin batera, baitu entzatzen dugula, hori momentuan, etapa berri baten dozela sartzen, gari berri baten dozela sartzen, eta krisean eskuetu baten garaia izango da. Eta honekin esan nahi dugu, krisi hau, krisi klimatiko bat izango dara, izango dara, krisi ekonomiko bat izango dara, eta barraz. Orduan, egoera honek bai, neska gazteok oso egoera zailgarri bat entziko gai. Nik uste dut, sare hitza oso garrantzitsua dela gure egitura ulertzerako. Alde batetik, oso garrantzitsua dutzen zaigu lantzia, egiko neska gaztetaldiek dakate egitura bera, beraien erritmoa errespetatzea garrantzitsua dutzen zaigu, beraien problematika konkretuak lantzea da, garrantzitsua dutzen zaigu. Eta bai ulertzen dugu, herriko neska gaztetaldiak badirela tresnak herrira bera kontzientzia batera, herrian bertan kontzientzia bat lantzeko, eta inkluso neska gazteak antolatzera sustatzeko. Baina, gero beste zatia da, eta esan gozala, zaretzean zatea. Eta, nik uste dut, oso garrantzitsua dara eta identifikatuta dakagula, hori momentuan sistema honek erasotzen daitxula, eta erasoa inorokoa dara. Hortaz, resistentzia indartsu eta elkartu bat behar dara. Eman da lehen pausua sortu da